Hasi ginen, aurreko aldia, 2000 urte bete lehen dugu, danborra da bukatu gendunean ikusi genuen, ez dudetzeola osoan, kaldereroik eta jendea beste hauzuta juntu zala. Orduan guraso batzeok, hasi zian, pixkanaka, sortuko dugu, ez dugu, ez broma, eta azkenean sortu intzuen. Amara talde bat, prestatu zuen, gaur eramaten dugu karrua, ez da? Eta gure aurreneko astetxoa zoan errondokua zen, baserri batekoa, izena Trikizun. Eta horrela ziginean, pixkanaka hitz egiten. Gero gurekin batera dikoa, txaranga bat, 15 urte ja damazki gurekin. Eta gure aurreneko hartza oso bildurgarria da, baina gero miakin jolazten du, oso ondo pasatzea. Eta hartzan zaila zen amerikano bat. Gure unibertsitatea etorri zen kurso bat edatzeko batea, gure tanborradakin batea sortu zen, gelditu zen, eta urte hartan gurekin juntzan, eta nahi gurekin dago, tanborrada jotzea da urtero etortzen da. Eta hartza zen irakasle bat, unibertsitateko. Eta gero izan zian erreginak, Javier Sardaren ikusten duen erreginak bezala, beste batzuk. Eta gaurten ranazkigu Iñaki Regien zuzendaria eta presidentziak. Eta gero gure hartza da Jesus Ausejo, eta hartza izaina da Luis Viena. Hartatzen dugu laun batian, zazpian, bostetan Amara Berrin, Armediaz plazan, eta behitzea emerazien eraino joten geha, gero buelta guztia ematen dugu, Amaran ibiltzen geha, eta gero kanpamentua egiten dugu Ferreria zen. Eta antxokolata bat, gure langileai, jarrek lan asko egin duten, hotzaren pasako goe, orduan pixat berotasun pixat ematen diogu. Eta etorri zaitezte Amara Berrira, oskatzea, gurekin batean?